Abuztuaren erdikaldera heltzen ari garen honetan, unea proposa dugu, udarak orain artekoan zer nolako bilakaera izan duen gure herrian ezagutzeko. Ukalau telebistara, Imanol Laza turismo zinegotziak adirazitako datuen arabera, uztailean joan den urteko emaitzak baino hobeak izan ditugu bisitarien kopuruari dagokionez. Albiste oso pozgarria zalantzarik gabe, Zarautz betidanik turismoko herria izan baitugu. Beste kontua da, ona etortzen diren horiek zer nolako gastua egiten duten ondoren. Garbi dago, krisi ekonomikoak guziengan eragina izan duela eta Zarautza etorri arren agian gastua egiterakoan bakoitzak bere poltsikora zorrotz begiratzen du eta ondorioz agian beste urteetan baino gutxiago gastatzen du, baina hala eta guztiz ere gure herriak oraindik ere turismoa erakartzeko indarra handia duela erakutsi du, lan bikaina egiten ari dira turismo bulegotik azken urteotan jende guzi hori erakartzeko eta emaitzak hor ditugu. Krisi zorrotz honen barne, Zarautzak bisitari gehiago izan ditu uztailean eta espero dezagun abuztuan beste horren beste gertatzea.